Kaixo! Ongi etorriak! Ikusi dozu inot barre bele bat bezala. Ongi etorriak gure podcastaren bigarren demoraldira orain zuzenean. Bai, oaintxe bertan enteratu nahi zuzenean gaudera. Eta zaude neurotika. Neurotika, histerika. Gainera gaur datorkit de puta madre. Bai, hitz egin nahi duzu kontrolari beldurraren inguruan, edo kontrola galtzeari beldurraren inguruan. Ez que, claro, nik dena kontrolen menpean neukan, autobusan egin dut gidoia ezakizu, eta nik, gaur dena kontrolen menpe. Ba ez. Orain Oaintxe bertan zuzenean. enteratu naiz, ez ez. 150.000 pertsona ikusten YouTubeko zuzenekoaren zehar, gehu momentu honetan 1000 esker hemen egoteagatik, eta 1000 esker zeuei gure publikoari txalo bero, Bai, txalo bat eman bidezutez ez txalo. Wow! La Super Bowl! Montau dugu. Bai, ba. Gazteizen gaude. Bai, alabedin. Eta postutzen naiz, horixe da. Bai. Hemen izan gaituzte gure bigarren demoraldia azteko modu izugarri organiko, natural, eroso eta beldurgarri batean. Eta saltatu dugu, azkenik, bigarren demoraldian, 21. mendera zure tabletarekin. Bai, claro, es que hemen dago un salto en el tiempo, nahi gabe, baina, bueno, deno dakigu nire letras detela ulertzen raxoi naizelako, orduan, pues, orain ulertuko dugu, dena den ez dugu jarraituko gidoia. M. Raxoi. M. Raxoi. Baina hemen da Murtzia, zure kasu. Bai, literal. Faltan botatzen zintudan, eske kontau behar dugu en plan laugarren pareta pixka bat hausten, hau dela emitituko den lehenengo saioa, baino grabatu dugun azkena. Eta naramatzen zu ikusi gabe, como 3 hilabete? Bai. Eta faltan botatzen Eta gauza dintzudan. pila gertatu dira, Eta badakitu ze pentsatu dudan. A ber. Hau da pixka bat kontrolmania zeure bezala. Hau azkenengo denboraldia, hau azkenengo saioa denez gure bizitza esperientzian, hainbeste denbora pasatu da beste guztia grabatu genuenetik, non ja ez naz gogoratzen, zesan deban. Nik ere ez, egin dut gaur errepasoa eta esan dut, agian, eske astu Ez dakit nor etorri dan, ez dakit zeitz egin du. Osa, niretzat bebai denboraldi berri bat izan behar da, porque aztu egin zait. Bai, niretzako da 3. agian ja. Ba, 3. begira. denboraldia. Bagogo mordo bat ditut. Bai. Zer gehiago komentatzeko introan? Gero, agian kareta jarriko dugu. Bale, sartu behar dugu lehen da bizi gure gonbidatua. Mundu jende guzti hau etorri da gure gonbidatua ikustera. Eta eman behar diegu haiek nahi dutena. Mesedez sartu kabezera eta zer dadila kalabazan. Kai nakai! Wow, integratu zare oso modu naturalean gure grabaketan. A ber, gustora zaude, a ber. Pues bai. Berotu izulta urkia eta dena. Hau, begira, zen, ni naiz pixkat bajita, horrela ondo. Vale. A ber, zer mon zaude? Pues ondo, bebai eteratu naiz orain, zuzenekoan zela, baina bueno, ez importa. Baina urduri zaude? Ez. Vale. Nik banekien, baina ez diez inori konta. Zu bazenekin, eske, bueno, en fin. Baina ez nuen uste hain importantia zela. Ez que gaurko gaiarekin bat egiten du nik uste. Oso ongi Orain sartuta, ulertuko oso dugu ongi denok. sartuta. Bai. Sartu behar dugu gaurko gaia, galdetu behar dizut kontratuan dagoelako. Pertsona beldurti bat zara? Bai. Bai. Ai ama, zer idiozu beldurra? Zer ez dozu nahi ateratzea hemendik? Igual da tontakeria bat, baina iluntasunari daukat kriston beldurra. Ondikan ez Espazio gaue ilun bat, inori? wow. Ondikan ez gabein kapitulo hori? Ja, Beira. baina, claro, rollo gauetan esnatzen zarenean eta komunean joten zarenean, zoaz, mitiko paretak ikutzen eta bar, edo argi guztiak pizten dituzu. Hombre, pizten ditut guztiak. Eta nire logela da nire leku segurua. Ja hortik kanpora, Logela eta edredoi barruan, hor, en plan, Bai, tapauta. gaizki pasatzen dut, eta nire etxetik kanpo edozein leku iluna dela, norbaitik joan behar naiz. Eta bakarrik, igual ez naiz baten. Nik txikitan bebai nion beldur psikotiko bat iluntasunari, eta nire amamaren etxera igotzen gogoratzen nintzen ezaguela sensoria, eta hainbeste beldur ematen zidan eskailerako argia itzaltzia, pixu bakoitzen jotzen abela como 6 aldiz interduktoria, eta gero igo, eta gero. Ez dakit segatik. Traumaren bat dago hor. Ba, egon behar da, baina ez dakit, ze gainera ez ditut ikusten beldurrezko pelikulak, ezer. Ba, niri me encantan. Ni oso izki pasatzen dut, adibidez, bide batetik, en plan, incluso kotxe barruan egonda. Bai? Gaua baldin bada eta ez baldin badago argirik. Ja ez dut esaten autobia edo olakorik, esaten dut como bide... basoan, bai. como crepúsculo. Oso izki pasatzen Bai, dut, osa, pestilloa jartzen dut, bueno, horrengo Eta kotxeek kotxe ez dakate. barruan dauden Bai. iluna, Bai, eta bai, atzeko bai. asientuak ez dituzte
dituzu ikusten. Bai, eske kontatuko izuet, bitu. Nik... Bai, total gaur denbora asko da, kao. A ver. Podcast Osea, ez pila. dugu, gaurko gaia ez da iluntasuna. baina Hori nik sartu Hemen dut. gabenez. Bitu, nik entzuten ditu podcast pila, True Crimen da nire gustoko Gustatzen gai jazu bat. movida hau? True crime? Ez dut ez da ezagutzen. Niri ere, eskerrik asko. Es Die que nik podcast uste- honeik de... Podcast bat egin genuen honen inguruan, denboraldi Bai, honetan. gogoratu dugu. Bitu. True crime. Programa honeik como erailketen inguruan eta baiketen inguruan eta krimenen bai. inguruan. Uf, me ponen fatal. Ba, nik entzuten ditu pilo bat, eta hau bat deitzen dena Bestias, dela Ai. ikaragarria. Nola ditzen da? Bestias. Eske hola da kabezera. Eta goretzen den bidai bat, hola, ilun, mitiko peajea ez ordaintzeko eta esaten diozu Googleri. Mesedez, bidaia peajeri gabe, eta orduan sartzen zaitun leku batu, vale. Aizarnazabal. Fatal. Eta, saio bat zijoan, gehiago emakumeok ze gaitasuna dakagu gaiztoak izateko, bueno, porque tipa da kriminologa, bueno, Baina zuk ez daukotzu gaitasunik gaiztu izateko. ni gaiztoa naiz. Ez da gaitasun kontu. Ez. Eta, de repente kontatuzun episodio bat emakume batena medikoa zala, ez? Eta de repente, eskizofrenikoa zan, baina nola enteratu ziren, pasillotikan, bera zan medikoa, psikiatriko batean lan egiten zuen, eta eskizofrenikoa zan. Nola konturatu ziren eskizofrenikoa zala? Batean ordenagailuan zegoen nola, eta ordenagailua itzalita, pasillotikan zijoan bera bakarrizketan. Nola zegoen ordenagailuan? Hola. Ez que, hola pertsona bat ordenagailuan badau, igual eskizofrenikoa bada. Igual bada. Eta, de repente, niko txian, eta sanun, agertuko da tipa, geldituko di kotxe, gertatuko zaien, bai, oso gizki pasanun, no se, gauza gertan. Anekdota hauek eta asko zere gehiago partekatuko ditugu, behin gaurko gaia presentatuta, eta zin egiten dizut, utziko zaitugula hitz egiten. Vale. Bai. Gaurko gaia, zea da, redobleren bat, nonbait, eskerrik asko. Beldur esenikoa. Wow. Esenatoki gainean Wow. gertatzen den beldurra. Inoiz pairatu aldezu beldur Hombre, esenikoa. noski. Bai. Bakotu historia den bat, Ba, panikoa, begira. escenario, gelditu. Bai. Begira, nit txikitatik abesbatza batean abesten nuen, bale? En plan iglesia? Ez, en plan eskolan. Vale, osea, En plan iglesia, baina, bueno, baina pizkat bai, ze ikasten nuen eskola, pues, holako abestiak ere abesten genituen. Baina, bueno, gauza da, bitan gertatu zitzaidan. Bueno, batean, nire irakasleak ikusi zuen nigan zerbait, eta esan zidan, pues abesti batean solo bat egiteko. Vale? Talento. Superpolita. Txikitatik, abeslari solista. Bai, igual pertsona batek hartuko lukeen superondo, baina niretzat izan zen, es que el papelón de mi vida. O sea, horror. O sea, praktikatu behar izan nuen pilo bat una terapia, o sea, baina, bueno, atera zen. Zer urte zituzun? Horretan? Igual 8, 9 urte. Eta ja traumatizauta. Oso txiki. Baina hori ez zen izan bakarra. Gauza da, igual bi trauma kontatuko ditut, bale? Mesedez edo lau. Venga. Beste bat. Gero, hemen, Araban, elkartzen ginen Arabako abesbatza guztiak. Eta, bueno, elkartzen ginen guztiekin, eta bai, eman zidaten solo bat. Ez que yo no sé, porque, bueno, solo bat tokatu Kantatzen zitzaidan. duzulako oso ondo. Bueno, eskerrik asko. Ezin naz Hori izan ikusten lehenengo pertsona hau esaten dizuna. Eta nik uste dut, konturatu bieza, ikusten zutela hori, baina, klaro, ni ez neukan hain landuta, paniko eszeniko, orduan. Oso ilusionatuta, ni venga, baina momentua llegatzerakoan, blokeo mental, familia guztiak aurrean, abesbatza guztiatzean, geratu nintzen horrela txuri, dago bideoa YouTubeen, Ai, ama, gaixo. Fatal. Eta, klaro, geratu nintzen horrela, eta sartu zen zuzendaria. Venga, iratzea, bestu bat duzu, berriro. Besten eta, un show, eski geratu nintzen zuri. Fatal. Bai. Gogorarazi didazu, usteot, niri pasatu jatela hau, baina ez dakit den, en plan, empatiaren ondorio bat, eta nahi dut como zu bezalakoa izatea, edo nire memoria como super suprimituta daukola. Baina usteot bai, noiz bat, eto daizala como andereño bat esan atokira esetera, en plan, inbioso, maitea. Bai, eta fatal. Eta gero ja txarrena izan zen, 18 urterekin, bigarren batxilergoan, abestu genuen eskolako urte amaierarako. Zein zan abestia?
Esrekenare, somebody wants to me. Terrible. Bueno, gauza. Ez que fatal. Jarri Gainera ingelesez. Wow. ingelesez, eta jarri zidaten ahots bat supergrabean niretzat, que me quedaba como el culo. Claro. Eta jende egin zuen barrenitaz, bueno, urteak Baina eta zuk urteak. impostatu behar zinun ahots grabe hori? Claro, ni ez nengoen eroso, ez nengoen gustora. Vale. Orduan, bueno, sonaba Oso fatal. itxusia da eskatzen bai zuteiteko? Pues bai. Somebody once told me Vale. the world. Ez que, Oso ongi da. ja, Eta afinatu gainera zaude dezaket, gustora. baina ahotsa temblatzen du, ez da polit, Bai. osea, ez que ni berez, nahi super sopranoa, osea, ez que tengo una voz de pito tremenda. Ez que entzun biejatzu bakarrik 15 segundu eta ja dakitzuke ez da hau como Claro, claro. Ba, eta nik uste dut hori trauma eman zidala, guztiz, eta orain proiektu honekin hasi nintzenean, kainakairekin, pues izan zen como un cúmulo de sucesos, neukala kriston beldurra bebai azteko. Eta nire lehenengo entsaioak egiterakoan, ez dakizu ezen bat egin nuen negar. Osa, eskin neukan beldurra, baina benetako beldurra. Osea, Sinesten zaitut. De hecho, nire bentsa bertan, pixkat beldurte nago, eta kudeatzeko guzti hau, Danel eta biok izan genuen idei bat, Ai, a ez? ber. Aterako dugu gure ideia. Egia da. Bai. Bueno, esan beharra dago zure ideia izan zela eta nik esan nuen baietz. Bueno, hau da, nire pequeña obsesion berria dela legoak montatzea. Eta esan nun, zeba ez ditugu montatzen lego batzuk hitz egiten dugun bitartean, eta ora ez dugu begiratzen publikoa, eta kudeatu dezakegu beto gure nerviosismoa. Orduan, Ze urten leike gaizki. Bai, eta orain YouTubeen gaude gainera. Osea, 3 lego ditugu, eta nahi behar zute hitz egiten dugun bitartean, saiatuko gara montatzen, nik ez dut uste kapaza izango naizenik. Bueno, baina saiatu da hemen hitz importantea. Hori da, dakagu, hau, ezakidala zer den. Utzi gonbidatuari mesedez aukeratzen lehenengo. Hori da. Hau- Gero unikornio bat, eta gero oso panda bat. hau dinosaurio bat, ez? Bai, ez? Nik uste Orduan dut zuek erabakizu lehenengo zein nahi bezu. Ai, ez dakit. Enzarrona. Igual pandita. Bai, Bai. bale. Zuk Bai. zein nahi bezu. Ni finofaurio, bai, nik itxusi Venga, hau zongi, pues, Vale. hau netzako, orduan, honekin, hau montatzen saiatuko gana. Que guai. Ba, esan behar dizuet, lehentasuna izango dudala, ze justu, asteburuanetan montatu dut Up pelikularen legoa. En plan, Zare etxetxoa. legomaniaka? Superpolita. Ni orain engantzatu naiz. Nire urte betetzerako oparitu zidaten Hogwarts legoa, osea, 6.000 pieza. 6.000 pieza! Ostras. 5 egunetan montauta, osea, pentsa ezakezu ze puta obsesion sartu zitzaidan Baina honekin. zu dakitzu, ni pasau den zela 15 minutu podcasta grabo baina erastunak jartzen, eta kendu bitxut Ahaztu guztiak. zaizu. Eta fijatu naiz oso politak dira, Mila Bai, esker, bai. mila esker, Aizu. denak merkiak. Eta orduan esaten duzu, proiektu honetarako landu izan behar zenula, ez? Beldur estenikoa. Bai. Eta orduan, zeintzu dira, a ber, hola trukuak? Ja, Ze nola pasa zinen de mitiko- abesbatzan gelditu geldi, orain izan kainakai? Hori da, osea, mitiko irudikatu jendea bilutzik. Nik ez dut ulertzen. Nik ez dakakaitasuna irudikatzeko trau- mundu guztia bilutzi dagoela, Eta hori osea. beste trauma bat da. Ja. Lan, segatxik sentituko nintzen erosoago como konbentzino nudista baten. Bai, de repente. Orduan, ze egiten duzu? Ba, nik uste dut prozesu bat izan dela, eta bebai kontzertuak eta kontzertuak ematea. Baina batez ere nik uste dut beldur horren atzetik dagoela segurtasun eza handia. Osea, ba, pentsatzea igual ez naizela gai izango, edo jendeari ez aiola gustatuko zer egiten ari naizen, edo begira barre egin dute, nitaz egiten ari dira barre, osea, dena como hartzea super negatibo. Aha. Eta orduan, trantzizio egin dut, eta orain, pues, gauza hori pisuak kendu diet, eta nago, segurtasun gehiagorekin, badakit egiten duguna, egiten dugula ondo eta maitasunarekin, eta bueno, ba, gauza horiek jaztute hainbeste pisurik. Eta zer iruditzen zaizu okerro? Erreakziorik ez izatea, edo erreakzio hori txarra izatea? Esan nahet, kontzertu batean baldin bazaude, edo hitzaldi batean baldin bazaude, agian, porque zu baita ere elkarrizketa bat baina gehiago eman dezun. Zer da zuretzako okerro? Hoixe, zuk sentitzea ridikulo egiten ari zarela eta orduan jendea farra egitea eta, bueno, edo ikustea jarrera negatiboak, Bai, edo ez izatea irrelevantzia, jarrerari. Hori da. Pues igual nahiago dut jarrerarik ez izatea. En plan, jendea egotea, pues como gertatu zaigu, jendea nik egotea, bai. eta bueno, zerbait hartzen, eta jazta, zezke dagoenean jendea gauza txarrak egiten, en plan, errespetu faltak daude, mina egiten dizute, eta eske askotan, osea,
ezin da hori ekiditu, oza, mina egiten dizu benetan, eta joaten zara, eta bueno, hitz egiten duzu besteekin, eta jope, hau gertatu da. Mutil babosa bat zegoen, hortan, igo da, edo bota digu zerbait, edo sabes? Horrelako gauzak... Nik asko, duela asko ja abandonatu nuen ideia hau de... Hobeto da publizidade txarra, ez publizidade izategatik. Ez dugura, ez dut, pasatu nahi nire bizitza, como... Kasuan ez. Badau jendia, eta hori igual itxusia da, baina bueno, ez ditut izanak esan behar, jarri zeuek izanak zeuen etxian, baina badau jendia aurkitu duela bere relevantziarako bide nagusia dela reakzio txarrak bilatzea. Ja. Orduan, bizi izan behar die, como buseatzen gorroto guztionen artean lortzeko, ospia edo relevantzia edo numeruak edo dirua edo lo que sea. Nik hori ez dugura, nire dut ondo pasatzea. Ja. Un popular opinion, nire dut jendia igustatzea. Gainera, niri pertsonalki eske gertatu zait, olako oleadak izatea, en plan, haterrarenak, bai, gertatu zait, eta oso zaila izan da. Ze gainera, bueno, orain ja, como que lantzen ari naiz, baina nik nigandik daukadan pertsepzioa, da, jope, asko saiatzen naizela, dauzkadan baloreak, saiatzen naiz onenak izaten, egunero, nago prest entzuteko, betzeko, eta, jope, eske no hay maldad en nada, orduan, olako erreakzioak izatea, es como, ez dut merezi. Ez dut iluna izan nahi. Claro. Baina. A ver. Nola galdetu nahike galdera hau, ez dirudi gabe como psikopata bat. En plan, ulertzen dozu hater batentzat zeinen erakargarria den justo esan dozun hori? En plan, zure figura publikoa bada, en plan, naz puta seme bat, ta dena berdin jata, dena itxo gaizki me la pela. Hor ez dago eserke hatear. Baina, precisamente, esaten danean como aldarrikapen hau de, no, eske bakarrik nire ondo pasa, eta asko esforzatzen naiz, eta hau no seke, hor dau como, badakitzu? Igual nahizelako más vulnerable, edo errazagoa delako nirekin sartzea. Bai, eta hori ausartagoa da nire ustez, porque nik pertsonalki bizi izan dut nire bizitzako alderdiren bat, como en esta... etapa punk de esan, dena berdi, eta horrek babesten zaitxu asko haterrengatik. Porque da, en plan, ezin jozu apurtu zerbait, nik apurtuta badakartiat etxetik. Badakitzu? De hecho, nik gaur neukan pentsauta hitz egitea nire beldur estenikoen inguruan eta gero esan dut. Hau agian da ate bat irekitzea, jendea jakiteko eta handikan sartzeko. Eta nao prest. Eta beste galdera bat. Osea, goitikan ikusten dira jarrerak. Hau da, ikusten duzu gixon bat dagonean astuna, ze hori. Baina, nidaka galdera bat, keske, Daneli egin dioto ona etortzen, betianik egin dio dala nire buruari, ez da gaizera ikusirik gaiarekin, baina kriston jakimina sartzen zait. Estrenari tokian zaudenean, zerri begiratzen diozu? Ezuk, osea, ez da kriston obsesioa dakadalako zurekin, diot, orokorrean artistek, osea, Taylor Swift egon denean Madrilen, hain galdera ona pentsetan jatau. Norik begiratzen zion. Orduan, edo zer begiratzen zuntzuk, ze egiten duzu, ze pareta bat begiratzea ere bai, abesten ari baldin bazea, eta antzerki bat egiten ari baldin bazea, oso zaila izan bardan. Ja. A ber, nire kasua normalean, posible daukat jendea ikustea, ze batzutan igual daukazu argia kontran eta ez duzu inor ikusten, orduan hor dago, bueno, pues miro a la nada. Baina nire kasuan normalean publiko ikusten dut, orduan niri gustatzen zait publikoari begiratzea eta begai, eske nire nago horrela. Baina zoiaz batetik bestera salta iten, edo bat aurkituta hor galditu? Eta konturatzen naiz, gertatzen den guztitaz, osea, jo estoy... Hori guztetan jata inbeste. Bai. Da txikitan irakasliak esaten dauenian bezala, en plan, zuek uste dozu eset, baina ikusten dut gela osua, esan atokitik ikusten da publiko osua. Bai, eske ikusten da guztia. En plan, tipo hori dau como porru bat egiten clandestinamente, tipo hori dau bere nobixiakin burrukan, tipo hau lokartu inbia, dena ikusten da, oso divertigarria da. Bai. Eta konzentratu zaitezke? Ni baldin banago ikusten drama bat bikote baten artean, nik gelditu behar dut eta esan behar dut. Mesez kontatu ezakezu zer gertatzen nahi da, niri hori gertatzen zait. Ze, de hecho, esan behar nuen, hirurok egiten dugu lana, esanatokitan, por cierto, superideia ona lo de las logos. Bai, ez gaude zer egiten ari. Arrakasta. Montatzen nahi naiz. Zu bai! Ez, baina ez hau. Montatzen nahi naiz piezak. Bale, ongi, eske niri ez jat burmuina ematen eiteko dena batera. Niri ez da, en plan, nire neurona, en plan, gauza bakarra. Bueno, maitia, saiatu inzara. Saiatu inzara. Ez, ni saiatzen nahi naiz kudeatzeko hau. Baina, bueno, nire galdera. Hirurok egiten dugu lan esentokiaren gainean, baina testu inguru desberdinetan. Zu abeslaria zara, ni
Pues sin más. Eta zuk, itzen dituzu como mitinak. Aidan, Hori bai. eszenatoki bat da, eta publiko bat da. Bai, eta... Galdera badokot zuretzat. Bai, a Zein ber. da saiena? Zerren inguru. Zein da Gure zaiena? hiru publikoetatik zein da saiena? Nik pertsonalki ongi ez dut pasatzen. Nik esango nuke zeuria dela saiena. Bai, ze pertsonalki ez dut ongi pasatzen, gauza batzuk Eta defendatu... nora begiraitezu? Normalean, nik mitin asko ez ditut eman, baina eman ditudanean izan da paper batekin, beraz, dakazula eskosita, oinarri, paper hori, ezagize. Baina oso izki pasatzen deze, zu hor zaudenean ez zauditze egiten zure proiektoren, osea, esanet, zuzea artista bat, zu ere bai, baina ni dakat proiektu oso bat gainean. Hau da, hau da ni eta nire ideia eta nik sortu dut dena. Sinesten dut honetan... Norbaiten bozera maila. Hoixe bera. Orduan, nik neko izki pasatzen dut. Porki honekin, ustartzen zait beste movida bat, dela. Zer da okerro? Beldur estenikoa edo polemika. Osea, esanet, ze polemika pizten da aldiro eta edozein momentuan. Orduan, ni batzutan pentsatzen dut, noiz baita egiten baldin badet elkarrizketa bat telebista zuzenean, guau. Noiz bait egingo bazenu, igual noiz bait, lortuko duzu. Pentsatzen dut, eske, ni naiz pertsona bat, hau nahiko bero batekin, eta gustora nagonean, eta naiz oso kapaza. Norek esan zu hori? Naiz oso, eske, nik asko zeintzen den helburua saio honetan. Baina, naiz oso kapaza liatzeko pardisima 3 segundutan. Bai, nik ere. Eta ni ez dakit presnagon polemika horri aurre egiteko, ulertzen. Orduan, ezakizuk nola bizitzen dituzun polemika. Gainera jendeak zuzenean lotzen du, zuk esaten duzuna, zure pertsonarekin. Claro. Eta hori gertatzen zaie. Baina zuek dakazue pertsonaia. Nik ez dakat pertsonairik. Baina gure lanbidea pertsonaia da. Claro. Orduan, igual ni bereziki ez, baina ez dakit, uste dut esan nahi zinula zela, en plan, nik egiten bot kolaborazio bat kon, jo que se, Pinpilin Pausa Clothing, eta esaten dut zerbait anunzioan dauelako, jendeak uste dut nik hori pentsatzen dut. Bai. Ez ki adibidez, ikusi nuen duela gutxi aktoreza bat, aterezalea esaten eliterena, ez ki nola deitzen da. Elite. Dela pixkat pija. Ez da Ana Juan Imre. Ez, bestea. La de la limpieza. Ui, barzakit. Eliteko garbitzailea ez. Norbait dagoen den elite... Bueno. Norbait elitista publikoan. Zuak ez zein den? Bueno, berdin dio. Publikoak gero parte hartu inbide. Gauza da bere pertsonaia dela nahiko gorrotatua, en plan, porque egiten ditu gauza batzuk, eta... Ai, fingitzen zuna diruduna zala. Bai, eta gero pobrea zen. Baina, badakin orden da. Baina, hau egiten zauen benetan edo seriaren fikzioan? Seria, zada bere papera, baina jendeak gorrotoa dio, berari zuzenean, en plan, como que jartu dio, bere pertsoneri gorrotoa paper hori egiteagatik. Eta jebia da, osea... Ikusi naben nik bebai duela gutxi artikula bat, pelikula berri bat duten dain Furiosa, ez dut ikusi dauka bastante pinta de ser mojón, baina Furiosako bilanuak egin izan behar dau artikulu bat esaten pelikula bat da, ez naiz pertsona txar bat, naz aktore bat. Eta hau ez dakit den como influencer asuntuaren konsekuentzia eta asko itu garela como pertsona guztien bizitza publikoa izatera eta ikustera. Ez dakit nundik datorren, baina hau jendia lobotomizauta eta uste hau berriro ere pelikulak benetakoak dira. Ja, ikaragarria. Daukagu dena super eskura eta izan daiteke, ez dakit. Ez dakit. Eta orduan, polemikara itzultzen, ze niri ezai gustatzen polemika. Zuk nola bizi izan dituzu zure polemika? Ze, ja esan duzu bat gehiago izan duzula, baina ez dute izan dimentsio berdina edo jatorri berdina. Batzuk sortu dituzuzuk, hori onartu behar dezu, eta beste batzuk sortu dizute. Baita. Hau bere galdera da, nik ez dut idatzi. Berak ekarri daugi doia. Hori, oza, esanet, ez, nik onartzen den, nik batzutan polemika batzuk piztu izan ditut. Batzutan. Baina beste batzutan sortu didate. Bai. Wow. Bai, orduan zeure kasua. Ba begira, nik oso gaizki eraman ditut, egia esan oso gaizki. Ze gainera, bueno, orain ja ez ait gertatzen, ze nire burua lantzen dut eta, baina lehen, nintzen pertsona bat,
asko gustatzen zitzaidala mundu guztiari agradatzea, ez? Nola deitzen da. Hombre, eta hori ez. Eta... Ez que normala da. En plan, evidentemente jendia famatua bihurtzen da esateko, ai, mundu zuak maitatuko naute jazta. Eta... Posiblea da, hori. Pues, nitzikitan hori pentsatzen nuen. Eta nik en plan... Gaixuak. Bai, en plan, yo no le puedo caer mal a nadie, o sea, benetan, nik pentsatzen nuen, eske lehen hezkuntzan, eske ni izan nuen un break tremendo, Eta izan zen, en el momento, mutilak egin zuten lista bat, eta las guapas de la clase eta las majas de la clase. Ni ez nengoen en las guapas, ni nengoen la primera en las majas. Buah! La primera en las majas, y fatal, tremendo, pero bueno, gauza da. Bueno, gauzako jo baitare esango, Es que tremendo, la verdad. Es que gixona. Bai. Bazegoen edo nor bi listetatik kanpo. Ni. Bai, claro. Maionetakoa lo peor. ni. Era lo peor. Ez, baina ni inoiz ez naiz egon zerrenda batean, Bai. Eta jolas hori Censo mitiko... municipal. Baina jazta. Osea, Es que era lo peor. ikaragarria. No, bueno, es pero que es que, bueno... Hori da beste gai bat, bai. Ez que jartzen bagara... Hoi da gauza beste horiek- trauma bai, bat, bai, ikutuko bai. ditugu trauma banan-bana, bale? Bai, bai, poliki, Mesedez, poliki. eskerrik asko. Zuego zea noiz bait, zerrenda batean. Nengoen zerrenda idazten, porque no Ez que ni barkamen eskatuko dut gizon bat naiz. Ja, bai, Orduan bai. nire gelan gertatu izan zen hori, eta pues lehen hezkuntzan pues parte hartu iteozu, porque bestela, ¿qué? Pues, ¿qué vas a hacer? Barkatu. Ba, ni hori daukat hemen, eta claro, ni esaten nuen, bueno, pues no seré la más guapa, baina naiz la más maja. Eta Hombre. esaten nuen, si es que normal, si es que portatzen naiz superondo mundu guztiarekin, eta jope, me lo curro, no sé, daukat beti, es que, niri... Ekartzen Ez dituzu dut patriarkala. goxoak. Todo, en plan, zerbait mitiko irakasten dut. Si tú rompes algo, pues edo erosten du super, o sea, como que Bai. nik nauzkan gauzak super Legala zinan. oso legala. Bai. Eta mundu guiz super ondo. Eta orduan, claro, egon zen momentu bat, bigarren batxilergoan, ni liatu nintzela nire lagun batekin, bonakila jugo, esto. Vale. Eta nire kuadriako batzuk, Movida. jartzen ziren nire kontra, hori egitagatik ze zegoen beste bat gustoko zuela. Eta que si zorra, que si gustatzen zela no sé zeurea. qué. Bai, eta, claro, hor konturatu nintzen, ostras, a ber, nik ez dut hemen ezer gaizki egin, y es que gorrotatzen ari naute, tratatzen ari naute super gaizki, nola konpondu dezaket hau? Osa, izan zen un break tremendo. Eta konturatu nintzen ezin nuela ezer egin. Osa, gauza, egoera horrela zela. Baina eta momentu... horregian patriarkatua sartzen da pixkat. Hombre, Es que bai. uste dut hori dela como relato hain on bat de nola somatzen dozun como patriarkauaren como itzala zeure gainean. bai. Emakume bezala, que maravilla. Gizon opresore bezala esan behar dut gauza bat, eta ez dut patriarkala izan nahi, eta ez zaitxut deseroso sentiarazi nahi. Vale. Baina nola ez zeunden en la lista de las guapas? Nola tan? Ba, ez Nola dakit. tan? Eukizinen como pubertade oso eskusabal bat. Ba, ni nintzen neska bat normalita, esango nuke. Osea, Vale. baina eske zeuden las popus, eta nine ez nintzen de las popus. Ez que zer guapa zer da? Guapa izatea? Eta popu, ez? Ez, No no, sé. claro, hori da nik esaten No, zuk dutena. ezakitzu zer den, maite. Ez dakit zer den, baina eske guapa izatea ez da guapa izatea genetika ona dakazulako edo dakizulako partido ateratzen nola baita esateko. Guapa izatea baitare da botere pixka bat eta Bai, egotea egon bai. barzaren lekua. Capital hori da, sozial. Hori da. Kapital sozial absoluto. Capital Esan sozial. beti, behin irakurri nun txio bat dela supermitiko, Txio denon bat. artean, eta hori ikusi nunean lehen aldia esan nun, egia da. Eze itxusia pobrea baizik. Hori egia da. Eske hola da. Eta badakitu zein den trukua, sarela itxusia eta pobrea batzutan. Bai. Oh! Bai. Bai. Orduan, niretzako guapa izatea da hain kudeatzea. Edo, no, kodearse, me encanta itzau gaztereraz. Bai, Kodearte ukondokatu. Ukondokatu. Peña berezi batekin edo egon, osea, badakizu egoten, badakizu hitz egiten irakaslekin, adibidez, ez? Badakizu juten despatxotara, ni sekula santaran ere, ez naiz jun, baina badaude ikasle mota hoiek, dakatela harreman ona irakaslekin. Eta hori popularra dela uste dozu? Ja, nire kasuan... Depende nola bai. Vale. Unibertsitatean etzako bai. Unibertsitatean bai. Bueno, Institutoan depende, ze irakaslea baldin bada guai, molón, el señor Barnes con un gorrito de lana. Bai. Orduan, bada popu.
Ja. Nire ustez, beste gauza bat da, profesor friki, eta... Ni gaira itzultzearen eta gure gonbidatua bergonbidatzearen gure elkarrizketara. Galdetu nahi dizut berriro ere pritiaren asuntuaren inguruan. Gaur egun esango zenuke, guapa zarela. Bai. Eskerrik asko errealitatea onartzeagatik, gaur egun esango zenuke eszenatoki gainean, edo pertsonalidade publiko bat izan da, erosoa sentitzen zarela neska guapa bat izan da? Ez decir, batzutan ni jantzten naiz neska guapa bat bezala eszenatokira igotzeko. Eta askoz ere, segurtasun handiagoa daukat, pinta honekin, baina. Bai. Zuk uste dozu, eta ez da bakarrik zure aurpegia, zure tal, zure arropa, zure makillajea, zure produkzio horrek laguntzen dau beldur eseniko hau mitigatzera? Bai, nik uste dut baietz. Osa, ni adibidez igotzen naizenean eszenatoki batera, igotzen naiz nire dantzariekin eta guztiak daramagu look bat, aurrez aldetik landuta dagoena eta estetika bat, eta egia da hori indartzen duela gure irudia, eta igual seguruago sentitzen naiz. Ez nintzateke aterako iratxe bezala. Osa, ni astean zehar, ni banoa txandalarekin, makillatu gabe, con el pelo moñete, eta jazta, baina horrela ez nintzateke aterako eszenatoki batera. Eta nola liteke, hainbeste jende egotia, txandalakin, con el pelo sucio, makillatu gabe, eszenatokian saltuak ematen? Nola liteke, ez daukate beldurrik? Nire ustez, eski orokorrean horiek gizonak dira. No, hori zuk, en plan, esan dozu, baina nik pentsatu egin dut, bai? Bai. Bai. Esan izango como superrevoluzionario batean, kristo bat egin ja emakume bezala eszenatokira. Pues bai, baina... Uste dut gorrotagarria izango zola. Igual ni hemen egin behar dute barne lana, baina izki ni igual ez nahi seguru sentitzen makillatu gabe ateratzen edo jo que se. No, nik uste dut arazua berak daiela. Claro, Eta uste dut askoz ere mundu hobe bat izango zela non gizonak emakumeaz bezain beste produzitzen diren, ja. Eta ez alderantziz, porque ez dugu nahi daukoguna galtzia. Ja, eta segurazki nire kontua da, ze nik badakite hemen egoten naiz makillatu gabe, edo eske gertatu zait igual joatea soinu proba batera, eta ez nagoela prest ez da ezare, eta eskatzea argazkiak eta niretzat da, como, oraindik ez nago prest, baina jendeari, claro. Eske le da igual, jendea superposing nirekin egoteagatik, pertsonarekin egoteagatik. Baina jendia batzutak zeba hoitan da, Niri gertatu zaiten plan, ama argazki bat, no, como jeiki berrien jabe eta aurreko erin, como izarri dut, niko, ez dut argazki bat gura. Zegaizki pasatzen dut, norbait ezaguna ikusten detenean, bakarri pentsatzea, argazki bat eskatzea, lotxa ematen dit. Ni naiz pertsona hori inoiz ez lukena eskatuko argazki bat, ez iruditzen zait, baitare pixkat intimitatea inbaditzea pixkat. Ez inoen eskatuko? Ez. Inoiz ezare junta unora baitxekin ezaguna daukatzuna eta eskatu argazki bat? Ez. Ez? Ez. Metele. Segura santan ere, eta adibidez pentsatzen dut, ez? Agian esango detena izango da pixkat, polla vieja, baina esan. Metele. Angela Davisekin topo egiten baldin badet bapatean. Nor hostia da Angela Davis? Angela Davis jakin behar da nordan. Baina, da feminista bat arrazializatua estatu batut. Badakit norden Angela Davis. Bai, badakigu, no? Bai. Panteras negras, no seke. Ni beraekin topo egiten dut, eta niretzako da nire referentan diena nire bizitzan, eta ez naiz kapaz argazki bat eskatzeko. Baina ez arefan bihar handienera, bilatu norbait medianoa. Aurkitzen badozu bihar Rupert Yolanda Ramosekin egon nintzen, bitu, terraza batean eserita. Hola, bitu, eske kontatuko dut anekdota hau superazkar, jurau. Bai, total. Madrilen geunden, lagun batzuk eta lauok, eta derrepente bi lagun aurreratu ziren eta nire lagun eta ni geratu ginen atzetikan. Eta bidaltzen digute WhatsApp bat. Yolanda Ramosekin gaude, eta nik esan nion nire lagunari. Hau gezorra da, eta da gu azkarrago iristeko. Bueno, iristen geha terrazara eta hor daude gure lagunakola itxoiten eta Yolanda Ramos guratzean. Osa, zegoen Yolanda Ramos. Bueno, eseri ginean, eta dakagunez gaixotasun mental bat dela Paquita Salas. Ai, Paquita. Osea, gure humore guztia eta gure ez dut uste daukozun gaixotasun mental bakarra dela Paquita Salas. Eta, osea, gure humore guztia eta gure hitz egiteko moduak, pues Paquita Salasen ikasi genitun. Orduan, geunden, ikusi behar zenun, mai bat, lau euskaldun mamarratxak, Isili-isilik Yolanda Ramos atzean zegoelako, eta ez genekilako nola ze jarrera izan, bera sentitzeko gu beretaz farra egiten ari ginala, edo bere inguruan hitz egiten ari ginala,
ze humore berdina erabili genezaken, ulertzen. Orduan, en plan, equipo de la mierda. O sea, ¿sabes como, rollo, nola egin pertsona honek ez nabaritzeko gu konturatu garela hemen dagoela, gure erreferente bat dela, baina haiek, bera gaizki sentitzeko, porque dago, terraza batean lagun batzuekin, zerbeza bat hartzen, bera lasai, kontatzen, lo hijo de puta que es su puta vecina, porque hori izan gaia, eta gu, hola, en plan, lagun artean begiratzen, en plan, bueno, pues nada. Orduan, nik ez den nahi beste pertsona hori, adibidez, Kainakarekin topo egiten dut, eta nik ez den nahi bera konturatzea, ni konturatu naizela Kainakai dela. Ze, bera agian gaizki sentitzen da. Baina, normalean beti enteratzen gara. Osea, ze, jendea ez dauka, nola esaten da, ez daki disimulatzen. Ez daki disimulatzen. Osea, jendeak ez daki. Baina, irudikatu topo egiten dugula Ikean. Me invento, Ikean. Ba, normalean joder, nik jendea... ulertzen dut, Ikean zaudela, begiratzen ziurazki, ze puta lanpara jarriko ezun zure logela. Bai. Baina normalean, eske niri adibidez gertatu zitzaidan duela gutxi, denda batean, eta agertu ziren mineska, bat begiratu zidan, buelta eman zuen, joan zen atzera, eta besteari. Claro. Eta ni suposatzen dut disimularekin egiten ari ziren, baina eski enteratzen zara. Eta, pues, da igual, ze hobe da, pues nada, urbiltzea, ilusioa egiten beda eso. Oie, barkatu, begira, argazki bat atera ezakezu mesedez, en plan, gauzak modu honean eskatuz, jazta, baina batzuetan guretzat bebai da, como pizkat inkomodel. Ja, baina zena ego ezu. Ni agresiboa naz, nik eteot en plan. Ja. Ni naiz. Eske azerkau, baina gauza bat, etortzen basaren nire gana esaten, mesedez, aterako zu argazki bat, daude bi aukera. Bai, eta ez. Ja. Eta biak izan bidea berdinak. Ezin zara etorri, en plan, galdetzera por tonteria. Inoiz izan diozu ezetz argazki bati. Ni? Bai, baina esan ez gero izango zela. Osa, soinu proba batean ez, orain ez, ze soinu proba... Eta gero izan da. Eta gero, pues, hor egoten badira bai. Bale, ba hori limitiak die, hori oso ondo dago. Eta zuk ezetz esan dezu noiz bain? Bai. Eta gaizki hartu dute? Ez, a ber, ni por suerte naz como universalmente borde. Orduan jendiak como espero dau pixka bat. Baina en plan, guroso argazki bat, nau kristo bat egin jaz da gura. Eta hori, show bat badaukat, en plan, izan leike show hostian edo tal. Bai, baina niri bordetasun pixka bat ondo etorriko litzaidake, benetan. Me vendría genial, porque... Baina eske ez dudakazun fatxada ez da, osea, ez du kabitzen, esan nahi. Ja. Danelen fatxaden ez da kabitzen nire koño orain bapatean super jatorra izatea eta super... Ez, eta zu bapatean borde baldin mazera ziurazki polemika bat piztuko litzateke. Ez que yo. Bai, osea... Ikusten, hain arro nago horreaz. Bai, a ber. Enekokin mordo bat gertatzen jat, barkatu kompetentzia mencionatzia arran. Baina gertatzen zait mordo bat, dela en plan, nik jartzen dut aurpegia, izan behar denean aurpegi txar bat. Tartuan daukogu, en plan, izan behar denean majua edo presentablia edo jatorra doia bera, eta izan behar denean como bordia noia ni. Oso bolitza da. Behar dozu zure onduan como Doberman bat. Hori bada, ekipo ona izatea. Super ona. Que guai. Behar dozu, izan bize kainakai eta como beste como mustia bat. Eta bidari jendiaran. Bai, ba. Zema denbora dara magu, hola, superficialki galdetu? Berrogei, venga, galdera bat ona, jugosa. Eta utzitze egiten, neska gaixua. Bai, hori zago da. Gabitz jofeifikatzen, gaixo. Ez, a ber, bai. A ber, nidakat obsesio txiki bat dela gixona, gorroto ditu dela. Orduan, ni badaki zein den galdera honen erantzuna, baina nahi dut zuk argudiatzea halko bazenu. Zuk uste zu gixonek bizitzen dutela modu berberan beldur eszenario, nola da? Eszenikoa. Eszenikoa. Astu zaititza, que bien. Edo, bizitzen baldin badute, nundikan uste duzu dela. Nik uste dut, bueno, no, eitzen zu, eta gero nik uste dut. Galdera bat daukat, nik! Galdera bat daukat, nik uste dut. Oi, ba ez dakit, hau ez dut asko planteatu egia esan. Osa, beti pentsatu dut nire beldurrean, baina besteenean ez dut asko pentsatu. Baina... Ez dauz uste lotura daukola con lo de salir en chándal y dar saltos? Baila zailago egongo direla, seguramente. Onartuagoak izango direla. A ber, gixon bat ateratzen da mozkorra eta ez da deus gertatzen. No, puto amo.
Puto Puto amo. amo. Bai. Edo performance bat egiten du horren inguruan, ez? Eski kanta hau doa alkoholikoa nintzenean. Bai. Eta orduan mozkor moduan ateratzen da, eta unduztia, ze aktore ona, hombre, mesedez, que salir eta esatea, hori deno dakigula egiten, Bai, eta nik uste dut emakumea bada estenatokian dagoena, publiko bezala askotan joaten direla a ver qué hace, a ver qué nos va a demostrar, a ver qué nos va a enseñar. Eta mutila badago, vamos a echar el rato. Nigo naiz kontzertu batean pertsona batena ez detela esango bere izena, ez detelako nahi publizitatea egin, osea ez da ez nagolako harro, da, keske ez diot publizitatea egin. Fermin Muguruza. Ez, sekula santan ere ez naiz egon beraekin, eta ez naiz egongo, ez dut uste. Baina, tipoa, segon, esango egu, edo drogauta, edo performance egiten, Edo oso posik. ze hau oso onartuta dago performance egitea, ze orain bueltan gaude ze horretan, eta errepikatuzun kanta bat 5 aldiz, 5 aldiz, porque esaten zun. Ei, hau ez zai gustatu, jarri berriro basea, eta berriro kanta puta hori. Osea, kontzertu batean, baldin badira 13 kanta, 5 izan zian bat. Eta, baina, publiko guztian blan, Konzeptual. ze ona, eske super azkarra da, daka kontzeptu ezberdin bat, que no me vengas azaltzen gauzak ez direnak. Hori nik egiten badut izango zen, como kriston errorea, eta supertxarto egin dudala, eta 5 aldiz errepikatu behar izan dudala ondo ateratzeko. Hori nintzateke titularra. Edo adibidez, Amy Winehouse ateratzen zenean, gaixoriz, Amy Winehouse gaixoriz egon, zan ratu guztia epaitza hori bai, kurko behin ateratzen da berdin, aizu, eta inork ezaka ezer esateko. Eta gero leyenda. Eta gero dau, Iggy Pop sugandila bat bezala, como lurrian, eta da, como, berrogeita urte musikan, eta oaindik kantatzen. Ez da bil kantatzen. Da bil ukiten, como episodio psikotiko bat. Bueno, nik ez daki gixoren badakiten nabesten, nik gabo beretan esaten dute. Bueno, egongo da norba. Ez dut esaten abestu, ongi Troy abestu... Sivan. Zein da hori? Un marikita. Bueno. Urrengo sekzioarekin joango gara oraingoan. Eskatuko diogu publiko gaixoari zer daukan geuretzat. Bai, a ber, zer daukan. A ber, mesedes banan, bale? Denak aldi berean ez. Horixe da, mesedes, norbaitek baldauka galdera edo aportazioaren bat. Mesedes, ez utzi estakadan. Bai, torri, fango naz. Ez dago galdeketarik gaur, ez naiz joan. Así que joango naiz. Joango naiz zeure gana, bale, maitia. Sei izan daukatzu? Naia. Berriro. Naia. Zein da zeure galdera? Erdikoa, osea, zu aipatu duzu zure referentea. Nola deitzen da erdikoa? Ez naiz akordatzen. La... Murtziakoa naiz. Zenbat izan daude laarekin? Ez dakit. Da Laura. Lasai, naiz azerretzen. Ez que lotxo baten. Lasai. Zein da zuentzat erreferente bat? Osea, zu beste bat izan. Osea, beste bat esan. Euskal erreferentea esango dugu? Edo berdin du? Esan erreferente bat? Hasi zuek. No, baina da zeuretzat, galdera. Erdikoaren zat, da galdera. Bale, niretzako erreferente pila ditut eta zorionez lagunak ditut nire referenteak ere bai. Angela Davis, da zure laguna. Baina esan barradakat, netzako haintxe bertan Kaialin Miner esango dut. Beira! Bai, eta ez Bilatu dut Googleen. luzatuko zerrenda ez dakadalako denborik, bale? Bale. Lista bat luze. Bai. Ene maite, kainakai. Ni Esan erreferente bat. referente. Wow. Jo, bebai asko. Oraintxe bertan. Joan galdetzen pentsatuko dut. Kezakit orain. Vale. Itzuliko gara referentera. Ni nabil pentsatzen eta ez dator bat ere. Ez dator Zu inor egiten barrura. den nire zerrenda, No, ez dugu nahi. Beste galderarik badago, nonbait? Laugarren filan, norbait? Ez? A ber, Kagau intzarete? ekipo tekniko hori. Hemen? Bat ere? Bat ere ez. Lo tenemos. Eskerrik asko galderen sekzioa etortzeagatik. Badaukau, larrialdietako prestatuta galdera zerrenda bat. Así que mesedez, Laura. Bai, baina zuk uste duzu guk, nik botako ditut
guk erantzuteko? Hombre, gonbidatu bat daukagu. Orduan jarraituko dugu. Gogorarazi nahi dizut. Vale, Ni bitartean ordenatzen ari naiz Bitu ze piezita, piezak. eta, Wow. bueno, intentzioa da, geratzen diren 15 minutu guetan, egitea, baina haber lertzen dugu. Isiltasunean. Ja. Katiluan alkola dakazu? Ez, ez daukat. Nik ere ez. Bueno, zuek jarri duzue polit. Bueno, ez du zikiluko. Ez, Baina ez, ke ba. eske, eta galdera bat. A ber. Beldur esteniko bat izan dezu noizbait blokeatu zaituna, esan ez ateratzea estenetokira. Baina behin kainakai izan da. Kainakai. Ez, esango nuke ez. Igual izan ditut katxaketa, baina aurrera jarraitu dut. En plan, ja hor goian egonda, izan da, como, venga, palante. Eta inoiz ez dezu pentsatu edatea hori konpontzeko. Zenik behin egin nun, eta oso pozkorra atera nintzen, Bai. eta hor dago bideo ikusteko zona da, Ba, eski... Pasa nintzen pila bat. Osea, nengon super urduri, enun bazkaldu gaur bezala, eta edan nun, pixka bat, Ja. alkola doainik zan, osea, Claro. pixka bat gehiago. Edan da irten zara inoiz esanatokira? Ke Bueno, ba, igual ezin da. Ez, nik ez. Bueno, Osa, egia da, Ez dezu edaten agian. Ez, Ez osea, dizu- bai, normalean, bueno, a ber, normalean ez dute daten, baina igual parranda Bai, parranda botatzeko zezenean, eta bai. baina ni kontzertuak eta lana bezala hartzen dudanez, ez dugu inore daten. Osea, de hecho, jartzen digute Ja. birrak eta nik nire kasuan, gure kasuan. Gero bai, baina aurretik ez. Eta zergatik? Pues eske ni zerbeza bat hartzen badut, eske ja nago supermoskor. Eta Ja. nabaritzen zait pilo bat. Oxa, Así ni. que hobe da ez edatea. Eta zu mozkorra egon zarenean ze liatu dezu? Ni moskor como tal, atera nintzen behin esanatoki batera, zeren eta neukan monologo bat, ezia den ordaintzen, nina esan kutrada bat Madrilen, eta esan nuen, hartuko itxu trago pare bat, eta oso graziosuan asenez urtengo da zehose. Paniko. Paniko, eszeniko, 30 pertsona ziren publikoan, pixka bat, ba, oso txikia eta oso Baina, eta esan izan zen importantia. Kriston Moskorra. Pues hiru Marianito. Bueno. Orduan ninguen ba oso gracioso. Bueno, Osea, bai, ez ni bai. joan en plan... No, baina ez ninguen osorik, bez. Bai. Osorik ez ninguen. Bueno. Orduan, paniko, porque nik espero nauen nire talento naturalakin gauzak ateratzea, ez zien atera, hasi nintzen anekdota kontatzen, batzuk erdi defendatu nitxuan, batzuk frakasamiento total, eta gero, hainbat urte geroago, aurkitu izan nuen beste komiko bat egun horretan nirekin aktuatu zuena, eta esan nion, sentitzen dut, ze bakarrik ikusi nauzun nire momenturik como bajuenian, eta esan zidan, ba hori bajuena bada, ni tan mal. Eta esan nion, en plan, hau benetan zabitz esaten, edo nik konsolatzea gatita, no, en plan, no, nik ez neki, en plan, porque beste hainbat momentutan, ni hasi nintzen bebai con esta tonteria de, no, hau niretzat lana da, así que ez dute daten. Baina gero, monologoak beti die, tabernetan, ilunetan, jendiakin, itxaben biozu bi ordu zuirtzen arte, behat hartzea zu trago bat. Ja. Eta batzutan bi, bebai. Bai, bueno. Eta konturatu naz, batzutan oso erabilgarria dela, esnatoki gainean nagoen baino moskorrago nagoela egitea. Jendiai kristoneko grazia egiteotza. Orduan, igual noizbait ikusi nauzute edanda, eta ez ninguen edanda. Ja. Abeira. Baina tema beldurra kudeatzeko fatal. Eta ze eraman dezu? Diot berari, gonbidatu hemen dago, baina Bai, zer eraman oso, dezu oso. okerro? Mozkorra ateratzea edo horrengo eguna esatea, la hostia puta atzo mozkorra nengoen? No, horrengo eguna, momentuan, momentuan berdin da. Osea, nik eske liatu nahi beste horrengo eguna hartu behar izan nuen bideoa ikusteko eta jakiteko zer esan nuen. Osea... Eske, adibidez nire kasuan pasa zait, ateratzea parrandan, hartzea Kriston Moskorra, eta topatzea norbaitekin galdetzen didala, zara kaeranka, Eta bueno, eta... Nire kuadrillak asko kritikatzen zaitu, eta no se que yo. Mira, ¿qué me estás contando? A ver, Zer dauko jendiak horrekin? Guri bebai. En plan, Eta, ikusten bueno, zaitxu unos telebistan, kristos. ez jat gustatzen. Ba, ez etorri! Osea, bai, hori iruditzen zaiz, izatea gaiztoa, porque nik pentsatzen deten guztia esaten baldin badet, ni nago Euskal Herritik kanpo orain dela urte pila, ja. Jendea, alkohola hartzen duenean, uste du ideia ona dela, zugana hurbiltzea eta, oye, que mi cuadrilla klikas fatal, que ikusen nuen bideo hori eta,
Es que no me gustó nada. Vale. Es que me caíste Bere fatal. lagun erasotzailearekin egiten dute? Ez dut uste, Orduan, zintzeroak baldin magera, izateko mundu guztiarekin. Ez que ezin dut, ezin No, dut. bakarrik nabil nire iritzia ematen. A ver, Ja, baina No, hori eske esaten zure dau iritzia- jendiak, en plan, no, eske nire iritzia da. Baina eske zure iritzia Ja, ez dizut, ja. ez da galdetu, eta gainera zergatik uste ez du zure iritzia ingarrantzitsua Ni nau den? super iritzien aurka. Ni ere bai. Horregatik ditut bi podcast. Ni ere bai, iritzia da, como, bueno, sin Ai, más. ama, beste Ez hain galderatxoren bat, importantea. venga. Vale, zuk uste duzu... A ver. No, zuk uste duzu ez. Falta botatzen duzun zerbait. Faltan botatzen dudan zerbait. Oi, ze En plan, galdera zaila, bere no? famatua izan baino lehenagoko bizitatik, edan hundik. Ba, a ver, eske egia zan, osea, ni orain ezaguna naiz, baina, a ver, osea, oso gustora bizi naiz, ez naiz hain famatua, en plan, Esan neike, osea, bai, Esan neike? zer. zeure ogibidea. Ai, bai, bale, Bai. venga. Ez que nik ez nekien, baino, kainakai da irakaslea ikastola batean, Bai. eskola batean. Bai, Ez nau ziur. banaiz. Hau nola erueten da, porque kontatu dira lehenago, que ikasleak ezagutzen zaituzte. Claro, ba, eske begira, niri kurtso hasieran tokatu zitzaidan plaza bat, musika irakasle bezala, eta, bueno, superondo. Musika irakaslea zara, bete. Bai, musika irakaslea naiz. Lo más. porque, Bueno, un circo, egia zan, un circo, baina oso ondo. Eta da zen plan txirularekin egiten, en plan, nola esan Ba, behar txirula ez du jotzen, baina dauzkatumeak 3 urtetatik 12 urtetara. Osea, da, haurrezkuntza eta lehen hezkuntza. It's not for me. Ni de puta coña. Osea... Eta, claro, ba, llegatu nintzenean, zara kainakai! Bueno, ba, pues garrin mailakoak ez dut uste hau ikusiko dutenik, baina ikusten badute, zeuden, que ilusionadísimas, es que un lado para otro, eta, que fuerte, eta ukitu alzaitut, no sé qué. Eta ni como, bueno, a ver, lasai, hemen egongo naizela, osea, eta jarri behar izan genuen arau bat, eta klasean, ezin didate deitu kainakai. Ezin didate, ze, klaro, ni klasean naiz irakaslea, ez que gero, bronka botatzen die, Ja, nahasten dira. kainakai ez dituelako Baina fijo bronka maita botatzen. zaituztela mordo bat, en plan, ez zaituzte erakusten como, ingau koreografia bat zure bestean. Bai, baina, bueno, a ver, niri, como que palo ematen dit esatea, ala, nire abestia, inoiz ez dut esate, porque es que no me parece. Baina haiek ezagutzen hautenez askotan eskatzen didate, ba, egingo dugu abestia hau, eta, bueno, vale. Eta zu, bueno, zeuek nahi badezute. Vale. Baina, gauza asko egin ditugu, Egin genuen proiektu bat, erabiliz inteligentzia artifiziala, Bai. letra batzuk idatzi genituen, abesti batzuk sortu Eta genituen, atera zan zeure abesti eta bat. dantza bate, que ba, oye, capullo! Malísimas. Zein zinuten. Ez, eta muy guai, egia zan. Orain atra ezula inteligentzia artifiziala, eske hau da nire gustoko gai bat Hor ere sartu bai. baino lehen hau, zenba denbora dauka. 10 minututxo, eta da tiempo? Venga, ba. Bakarrik galdetu nahi diot, ea, uste dezun, lanik gabe geratuko zea, artista bezala inteligentzia artifizialangatik. Porque, hemendikan esan nahi detena da, mesedez, guazen gelditzea pizka diskurtso tremendista hoiek, inteligentzia artifizialak dena eten egingo dula, eta gizakia ezabatuko dula mundutikan, porque guazen lasai, bale? Eskatu bizut gauza bat, Laura. Bai, ez Denboraldia jokatzea? aurrera doan einean, Bai. mesedez saiatu galderak egiten eta ez erantzuten. Bai, barkatu. Sí, pues gaur egun ona. Ya lana grabauta dago. Ai, bueno, Bai, berdina. eskerrik asko medio hau emategatik leheneko saioan. No, eske gaur oso nerviosa zaude. Ez, Baina ez oso nago ondo indozu. urduri. Urduri zaude? Erantzun galdera, izu zara gombidatua, erantzun Zu zeu. jun bestera, gara. Uste zu, inteligentzia artifizialak kenduko izula. Ba, begira, a ber, ni ez nago hain informatuta. Ni bakarrik ere abili dut suno.ai dela letrak sartzen dizkiozula eta bestiak sortzen dituztela. Eta momentu honetan, uste dut, erabilgarria izan daitekela, adibidez niretzat, ba, igual letrak sortzeko, eta igual melodiaren bat ideia bat emateko, baina eske no hay color. Osea, uste dut claro. joan behar zarela ekoizle baten gana, eta esan daukasun ideia, zer sortu nahi duzun, osea, horrik, bueno, nik dakidala momentuz inteligentzia artifizial batek ez dizu egiten. Baina eske momentuz da asuntua. Ja, Ja, baina gauza bat, etika bat dakau ere, bai,
Osa, ados nago zure... Bale, zure sartuko A ver, asko, a ver, osa... a ver. Gainetik. A ver. Barkatu. Osa, ados nago zurekin eta ados nago zurekin. Baina... Etika bat dago munduan, osa... Vale. Nun? Osa, etika dago. Gurekin hemen, gela hontan. Zuk uste duzu etika Non dago egongo balitz, etika? izango zela como, en plan, Shane existituko litekela. Etika balego munduan. Ez, baina, zoritxarrez etika bat dago. Bale, Jende Osea, asko ez dauka. Ez dakit nun dago, Konprobatu izan edo dut. nun dago mugan, baina etika bat dago. Osa, zuk ezin dezu ezabatu gizakiak. Nik uste dela tresna bat. Bai. Eta uste baitare oraindikan ez dagoela guztiz edo erabat garatuta. Ez dakit oso ongi den gaitasun teknologikoengatik ala legea eta eztabaida hauek daudenak etikaren inguruan ez dutelako bermatzen. Ja. Baina niretzako tresna hon bat da, zuk esaten, bueno, ni barkatu, ez naiz batere sortzaile, baina nik emendakadan ideia nik egiten detenean telitar ateratzen dena. Osea, porque zu emendakazu ongi, baina gero zakizu ejekuzio hori egiten, baina... Eta komunikatu ere ez zaila da, hemen daukazuna komunikatzea, Oh. askotan. Bai, hori dio nire psikologoa, gaixoa. Ni galdu egin naz. Egin galdera erraz bat. Liburu bat, Liburu bat! Gomenda iguzu liburu bat? Ui, begira. Liburuak dira, Gomendatuko gauza honek dut diela bat, como papeles beteta. Orain irakurtzen ari naizena. Bai. Eta egiten ari duela ni pizkat hippiagoa izatea, eta un poco más, bueno, ya banintzen happy flower, baina gehiago, en plan, Ay, ama. que me la sude todo un poco más, ¿vale? Venga. Eta da, no hagas una montaña de un grano de arena. Beira, idazlea goratzen dozu? Idazlea goratzen dozu? Jo, pues, ez hainbeste. Ez Happy que ez dut flower. normalean irakurtzen, baina bilatuko dut, eta da gainera psikologo bat hemen Euskal Herrikoa. baina Así que... tresnak ematen ditu. Bai, dator jabe inglesa bat liburuak. Bai, bueno, bai. Eske. A ber, reflexioak eta gauzak beste modu batean ikusteko... Ez No, dakit. sí, perspektiba oso ki Bai, dago. Osa, bai. zaret, 360 Zare begirada super hater, tío, Laura. Ezin da hitz egin Baina ez zurekin. da berarekin. Da, Ja, bueno. osoki teoria, claro. Errelatibizatu behar dugu. Ja, osoki, erakutsiko didazu mesedez nola egiten dan, porque ni nago kokotaraino ja. Egia da, eta ni martxan jartzen ari naiz poliki, porque yo soy una pringada, o sea, gero nirekin sartzen dira, lo paso fatal, baina bueno, que saiatzen ari naiz, un poco más, ya, mira, paso. Ez dozu egiten montaña. Bueno, Ninjazu un montiku saiatzen edo, ari no, naiz, no. ez terribilizatzen, porque yo terribilizo mucho, así que... Beira. Zer da hori? Ez dakit. Pues Baina zer esango da hori, baietz. terribilizatzea. Terrible. Bai. Aditz berria, Beira. bai, de terribilizatzea. En plan, gauzak ematia daukaten baino garrantzi gehiago? Bai, guztiz. Nik En egiten plan, dut bordo bat, bai. en plan un mundo. Osea, zuk uste duzu zerbait atera, mitiko zerbait atera baldin magiteke gaizki aterako da, edo zerbait gaizki atera baldin magiteke okerro aterako da. Beira, adibidez, bukatu da gure kemakina. Hori gaizki atera ziteken eta atera da. Osea, uff. Osea, ni naiz oso de tremendista. Nik eske tremendista hitza baitare gustatzen zait. Dela, ja. pues hori, autobusean zaude eta esaten duzu orain istripu bat izango dugu. Guanin hau, hain prest. Baina nik uste Ez da daudela- inore etorreko hau gure dela, bila. Gertatzen zaizkizun gauzarek, ja gertatzen direnak, bai, ala bai, en plan de gertatu zait hau, eta niretzat da un mundo, pues venga, vamos a quitar un poco de hierro. Maravilla. Vale, ¿sabes? osea, errealitateari beste errealitate bat bilatzea zure buruan. Bai, hori da. En Ez plan, da gerta itekena, baizik eta ez, gertatu dena. Gertatu dena. Zeinen hori da. polita den guztiok batera ikastea gure podcastean. Iratxe galdetu behar dizut, badaukatzu amaitu baino lehenago zerbait promozionatzeko? Ai, ba, oraintxe bertan ez, baina nahi baduzue primizian esan dezaket nola deituko den nire urrengo albuma. Ez dozu esan inon, beste inon? Ez. Ta aukeratu Osea- bezu toki hau esateko. Bai. Esklusiba da, Vale. osea, Venga. esklusiba bat da, Dauko Esklusiba. klipa, sare Esklusiba. sozialetarako ditugu klikak, baditugu. Bai. Vale, a ver, Zein da, bombazoa. itxoin, montatzeko gero. Esango diguztu mesedez esklusiban zein da Kainakairen urrengo proiektuaren izena? Deitzen da, venga, eta egingo dugu Gau pasa. Ai, ama! Oso Beira, oso bai, oso txalo oso. estruendoso Eta noiz bat. aterako da? Eskerrik asko. Uda eta gero.
Daramagu, Vale. en plan, geneukan ia bukatuta pasain urtean, Baina garatzen. behar izan nuen hilabete batzuk hartzeko arnaza eta gelditzeko eta gauzak beste modu batean ikusteko, eta orain ja, banago prest energiarekin eta pozik, eta bueno, horretan gabiltza, orain bideoklipak grabatzen eta, así que, bueno. Fíjate. Sorte hon. Bai, nik Sorte uste on, dut, neska. atera nuen 2008an baimenik gabe albuma, gero epe bat maitea deitzen zena, eta gure hurrengo lan potentea, da hau eta sentitzen dut oso nirea. Ze besteetan, pues, izan dudat prozesu bat, ez oso ona ekoizleekin, Vale. nitaz aprobetsatu direnak, Ez dauku denbora industria sartzeko honetan hor barruan, baina direnak. ojalá eukitziga, la verdad, porque oso interesantia da. Bai. Ingo Baina dugu hori. ekoizlei beldurra. Ai, pues, Hirugarren denboraldian. hori niri gonbidatu, porque Bai, tengo a hablar. Bai. Baina hori, oso pozik nagoela proiektu honekin, eta... Ba, guzti zizteko potentea ja, aterako da. egin zure gauza. Bai, Kanta. nahiko genuke, ja, kanta, baina Bai. nahiko genuke galdera bat berak egitea guri edo ez? Baina eskada bizit eskatzen mosteko ja. Bale, Ah, orduan, ya está. utziko dituzu zure oaintxe bertan entzuten ari zaren kanta horrekin? Gazta. Eszenatoki baten gainean oso seguru sentiarazten zaituen kanta bat. Izan leike zeuria. Aldakorra, Oso bueno, aldakorra. Gaurkoa. Oraintxe bertan. Bai. Etortzen zaizu... Oraintxe bertan, Emilia entzuten ari naiz. Emilia Bernes, ai, ama. Emilia Argentinakoa, Bai. bere .mp3 albumarekin. Vale. Eta, eske, me da igual, zein, osea, a Esan bat, ver... azkar. Pues la original. Ba, Ya está, beira, venga. horrekin Ongi. usten zaituztegu mila esker ikustegatik, Ya eta Bai. ikusi geurekin batera, Zozoak Beleari podcastaren bigarren denboraldia. Eta nola esan behar dizuet? Agur. Ai, Eskerrik hori da asko. nire bestia. Nola esan behar dizuta. Eskerrik asko. Agur.